I'm truly honored to be back. Ohore handia da berriz ere Euskal Herrian egotea. Ez bakarrik ederra delako, zuk hori badakizuen oski. Baizik eta zuen ikuspegiagatik. Hau da, ze inspiratzaileak zareten niretzat. Barkamen askatu nahi dizuet. Espainiera oso ez dut bat ere ondo hitz egiten. Beraz ez naiz saiatuko nire aurkezpena gazteren ez egiten. Eskerrik asko interprete Andrei. Eta noski zeinu hizkuntzen interpretei ere duten pazientzia handiagatik ingelesez dagoen norbaiti entzuten ari direlako. Beraz, bueno, desenkusekin bukatu dut, eta orain has gaitezen, esaten ari nintzen bezala, ikuspegi interesgarria landu, hau da, la enplegu duinerako eskubidea zitzen dezagun, eta betere ze konpromisoa duzuen, hemen arago joan nahi duzuelako. Hau da, ez duzuelako besterik gabe herritar errazekin lan egiten, eta kontutan hartzen dituzuelako zaurgarriak diren horiek, edo bakarrik gaitasun fisiko-kognitiboa duten horiek, eta hizkuntza egokia dutenek eta genero egokia dutenei badakizue nori buruzari naizen. Eta zuek arago zoazten. Naiz eta sexu orientazio jakin bat izan, eta naiz eta adin zuzena izan. Eta orain pixka bat gehiago hitz egingo dut gai honi buruz. Ze gure burua mugatzen badugu biztanleria erraz horietara, orduan lan egoki baten ikuspegia privilegioa bihurtzen da gehiago eta ez eskubide batean. Eta nik uste dut oinarritzen ari zaretela pertsona guztien eskubidean. Beraz, has gaitezen hortik eta pasa gaitezen honetara. Gardenkia honetan berbada informazio gehiegi dago. Hemen erakusten da zen den nire herrialdeko egoera. Eta honi buruz hitz egingo dut minutu bat inguruz nire herria, munduko aberatsenetako bat hain zuzenera, ez du aitortzen oinarrizko eskubidea, hau da lan duin bat izateko eskubidea, eta ez ere hezkuntza egoki bat izateko oinarrizko eskubidea. Badugu hezkuntza izateko eskubidea, baina ez kalitatezkoa. Beraz, ez dugu lanerako eskubidea, osasunerako eskubidea, ez da oinarrizko beharrak asetuta izateko eskubidea, elikagaia adibidez eta etxe bizitza. Eta horren ondorioz ze ikusten dugu gero eta desberdintasun sozial gehiago daude herritarren artean. Eta gardenki honek erakusten duena da, edo erakutsi nahi duena, da desberdintasun hauek gure parte direla puntu batetaraino, biologiaraino ere bai, pertsonen bizi igurikapenak edo espektazioak desberdinak izango dira diru-sarreren arabera. Beraz, besterik gabe ezkerreko grafikoan oinarritzen bagara, goiko aldean eta behekoan bestela informazio gehiegi baitago, ikusten dugu berdin duela noiz jaio zaren. 1920an, 30an, 40an edo 50an. Zure bizi itxaropena gizona baldin bazara, virtualki mantendu egin da. Maila 4 batean, 73 urte inguruan, baina kontrastean, goiko aldeari erreparatzen badiozue, bizi itxaropena diru-sarrera pertzentila handiagoa duten horietan, handituz joan da ia 15 urtean. Eta honek erakusten digu gauza bat. Zu jaio zaren dataren arabera,
horren arabera haundituz doa gero eta gehiago. Beraz, 1920an, zuk dirua baldin bazenuen, 10 urte gehiago bizi zinen. Dirua ez zuten ekin alderatuta. Baina zu 1950 iristen zinenean, aberatsa baldin bazinen, bizi zinen ia 20 urte gehiago batez beste. Employment policy. Eta honek implikazio esanguratsuak ditu enplegu politikarentzat eta erretiro politikarentzat. Eta ez naiz horren beste oinarrituko emakumeetan eskuinan agertzen dira, ze askoz ere dramatikoagoa da. Eta ikusiko dugu zein den bizi itxaropenaren gainbehera. Kohortearen arabera, hau da, batez ere diodan bezala, hementxe ditugu adibidez elementu batzuk, erretzea eta elkortasuna erditzeko momentuan. Baina, begiratzen baldin badugu, bizi itxaropena desberdina dela diru sarreren arabera, eta hori kontutan hartzen baldin badugu, horrek erakusten digu, eta arrasto oso garrantzitsu bat ematen digu, ikusteko, zahartzeko moduak zerikusia duela, gure aukerekin bizitza osoan zehar. Berazuk zure buruari planteatu dizaiokezu. Hau, Estatu Batuetan dagoen arazo bada. Hau da, guk erretiro sistema unibertsal bat dugu, guk osasun sistema unibertsal bat dugu, horixe da hemen duzuena. Baina interesgarria da, enpleguaren datu basean, Madrilgo lankideak atzo azaldu zuena eta aztelan hau erreplikatzea lagunduko legukena Espainian. Interesgarria izango litzateke zeintzuk diren emaitzak. Baina ikusirik Estatu Batuetako egoerak, 75 urtetik gorako pertsonak dira osasun zerbitzu unibertsalak dituztenak eta diru sarrerak dituztenak, baina hala ere ikusten ditugu alde nabarmenak daudela. Horrek azken batean esaten diguna da, ezin dituzula bizitza osoko desberdintasunak zuzendu adin horretara iristen zarenean, baizik eta hain zuzen ere desberdintasun horiek forma ematen diete guk zahartzeko dugun moduari. Beraz, saltatu egingo dut, bestela gehiegi hitz egingo dut. Eta pasatuko naiz gardenki honetara. Komentatzeko implikazioak daudela gazteentzako enplegua eta baita ere zaharrenentzat. Beraz, funtsezkoa da gazteek aukera egokiak izatea bizitza osoan zehar. Funtsezkoa da gero behar bezalako zahartzaroa izan dezaten. Eta garrantzitsua da gainera adineko langileak lan munduan jarraitzeko aukera izatea. Ezakit oso ondo ikusten duzuen gardenkia zuek zaudeten tokitik. Baina irudi honetan ikus dezakegun zenbat sistema dauden elkar lotuta. Eta beharrezkoak direnak zahartze osasungarri bat izateko. Eta zahartze osasungarriaren erronketako bat hauxe da. Hau da, erantzukizun intersektoriala da. Alde batetik ditugu gizarte zerbitzuak, gero ditugu enplegu zerbitzuak bestetik, hezkuntza arloa, ogasuna, zerga politikak, genero politikak, denak sistema guzti horiek nolabait lagundu egin behar dute desberdintasuna murrizten eta gizarte isolamendua murrizten. Eta osasun egoki bat bultzatu behar dute bizitza osoan zehar. Hau zaila da, baina ez da ezinezkoa. Hau da, herrialde askotan, munduan, gai izan dira hori lortzeko. Eta seguru nago orain planteatzen ari zaretela, ez da gaude bilera egokian eta ez du lertzen zertaz ari garen, baina bai badaki zertaz ari garen hitz egiten, noski. Eta azalduz joango naiz. Hemen Euskal Herrian eta
datu demografikoetatik estrapolatuz, eskura izan ditudanak ikusten dut, zuen biztanleen laurdenak 75 urtetik gorakoak direla. Eta are gehiago, edo are garrantzitsuago, 20 urte barru biztanleriaren erdiak 50 urte edo gehiago izango ditu. Beraz, ezinezkoa da, esatea, zer gertatuko den, batek esan dezake, nik bakarrik interesatzen naiz, interesatut gazteengan, batez beste adin ertaina duten, baina gainerako erdiak, ez zait interesatzen. Hau ez da aukera bat. Hemen izan ere badago pertsona terdi bat gehiago, 75 urtetik gorakoa. Konparatzen baldin badugu 16 urtetik berakoekin, pertsona bakoitzarekin, eta 2010 izan zen inflexio puntuan ratio honetan, adin tarte honetan, eta gaur egungo bizi itxaropena 83 urtekoa da. Eta bizi baldin bazara 75 urte arte, orduan biziko zara batez beste 21 urte, 86 urte bete arte. Eta hemen kokatzen zarete zuek orain. Eta gauzak joan diren moduan, eta atzo entzun genuenaren arabera, eta denok dakizuen bezala, joera estruktural asko daude beren ondoria dutenak merkatuan, eta ez gaude ziur ze eragin izango duen. Estimazio mordoa ikusi ditugu roboten inguruan, desplazatu egingo gaituzenak edo lanpostuak sortuko direnak, badakigu adimen artifizialare esker, hainbat lanpostu sortuko direla, eta beste batzuk desagertu egingo direla. Eta gero ere, badira, beste joera batzuk, ezin ditugunak aurre ikusi, baina aurre ikus dezakegu zein den joera demografikoa. Badakigu gertatzen ari dela, eta badakigu ez dagoela inodako aitzakirik plangintza egoki bat egiteko. Ez gaitu harrituko gainera. Beraz, planifika dezagun, zein da zahartzearen irudia, zertarako planifikatu behar dugu? Irudi honetan zahartzaroa abilities, edo desgaitasunaren handitzea da, edo gauzen desagertzea egin ezin dena, edo kontrakoagatik gertatzen da, hau da, metaketa, ezagutza metaketa, social capital, esperientziak eta kapital soziala, eta seguruenez aukerak ere bai. your business roundtable believes that you're in demographic window. Mai inguruan, negu demografikoa hitz egin dugu, Are, to my mind, equally deterministic. eta egia esan, deterministak dira, eta ez daude ondo informatuta ikuspegi horiek zahartzaroaren inguruan, izan ere, Pekka Levik, Yaleko Unibertsitatean idatzi berri du liburu bat, zoragarria, laburbildu egiten duena, bere ikerketa, bere bizitza osoan zehar erakutsiz estereotipoak daudela, So people eta eragina dutela gure zahartzean. Beraz, pertsona batzuek uste badute zahartzea fenomeno negatiboa dela, ez da gauza askotara moldatzen, eta 7 urte gutxiago bizi dira. does experiments where Eta berak esperimentuak egiten ditu laborategietan, non ikusi egiten da zein den bere ikuspegi subliminala zahartzaroaren inguruan. Batzuei iruditzen zaie dekrepitudea edo gainbehera garai badela zahartzea. Eta gero, nolabait, modu subliminalean ikustaratzen diezu ondo daudela, orduan beren errendimendua askoz ere hobea da. Beraz, hori egiten dugunean, eta maila sozialean ikusten dugunean, eta gure mezuetan ikusten dugunean, eta baita ere jarrera horretan ikusten dugu ze puntutaraino ari garen nolabaiteko profezia bat sortzen. Eta behin, profezia hori
Sinizen dugunean bata bestearekiko ze puntutaraino orduan gero erreproduzitu egiten ditugu lerrokatze horiek guk hartzen ditugun politiketan eta baita ere guk ignoratzen ditugun herritar hoiengan eta baita ere guk ignoratzen ditugun egoera horietan. Posible da plangintza egitea zahartzaro produktiborako. Badira munduan hori egiten duten herriak. Hau da, ekonomia plangintza zentralak egiten dira, badibidez Taiwanen, Kuban, baita ere Eskandinaviako herrialdeetan, baina denok egin ditzakegu gauzak hobeto. Beraz, orain esplizituki itzuliko naiz lanera eta erretirora. Eta erakutsiko dut eskema bat. Pentsio planaren eskema bat. Seguru nago zuetako askok ezagutuko duzuela. 80ko hamarkadan egin zen Bismarck izeneko pertsona bat Alemanian, hark esan zuen 55 urtean lan egiten bazenuen, orduan gero erretira zintezkeela pentsio oso batekin. Hemen garrantzitsuena da, bizi itxaropena garai hartan oso motza zela jendeak horren beste lan egin ahal izateko. Baina landu zen eredua hortik abiatuta izan zen 12 urtean hezkuntzan oinarrituko zinen, gero 40 urtez lan egingo zenuen, eta gero erretiro hartuko zenuen, eta aisialdirako denbora izango zenuen. Baina, hau 1880koa da, eta gauzak asko aldatu dira. Ez bakarrik bizi itxaropena, baizik eta baita ere ze itxaropen dauden osasunari dagokionez eta gizarteari dagokionez. Beraz, orain gure bizitzek itxura hau dute, hezkuntza aroa luzeagoa da pertsona askorentzat, eta gainera kombinatuz doa lanarekin. Gero ere baditugu zaintza prestaziorako garai batzuk, batez ere emakumeak baldin bagara gure lan bizitzen. Eta gero ere 30 urte ditugu erretirorako. Eta ez dugu inolako eredurik 30 urte hauetarako gizarte gisa, inor ezin daiteke oporretara jun 30 urtean. Bueno, behar badan norbait irutzen zaigu 30 urteko oporrak behar ditugula, baina inork ezin ditu 30 urteko oporrak egin. Eta beraz, ez dugu ondo irudikatu nola izango da gure bizitzako fase hori. Eta ikusten dugunean biztanleriak ze forma duen eta pentsatzen dugunean, Amerikan 10 urte barru 750.000, 500.000, berdin du zenbat, ez kopurua da zenbat milaka izango diren, zenbat milaka langile gutxiago egongo diren, eta egia da zifra hori. Hau da, 100.000 langile gutxiago izango ditugu gizartean. Eta nik orduan erantzuten die, zer gertatuko litzateke imaginatu gure bizitza, ez bakarrik lan sektorearen barruan bakarrik baizik eta sektore guztietan. Zergatik ez dugu irudikatzen hezkuntza, zergatik ez dugu eskaintzen hezkuntza, prestakuntza, zergatik ez dugu eskaintzen prestakuntza bizitza osoan zehar. Hau da, 90 urte arte bizi baldin bagara, zergatik ez? Hau da, 24 urtekin bukatzen den hezkuntza aro batean, dola pentsa genezake prestakuntza horrek iraungo duela beste 75 urte gehiago, ez du inolako zentzurik. Eta zergatik ez dugu pentsatzen esate baterako ze karga duen zaintza lanak. Zaintza lan hori askotan gertatu egiten da une zail batzuetan gure bizitetan. Hau da, guk zaindu behar dugunean, gure seme-alabak zaindu behar dugunean, gure gurasoak zaindu behar dugunean, oso momentu zaila da emakume askorentzat. Zer gertatuko litzateke esate baterako erantzukizun hori, ardura hori banatuko balitz belaunaldien artean, belaunaldi desberdinen artean. Zer gertatuko litzateke esate baterako erretiro hartu ordez, batean eta denak batera,
Zer gertatuko litzateke pixkanaka jubilatuko bani gina? Ni ez nago gomendatzen jubilazio adina handitzea eta nire burua errepikatuko dut. Ni ez nago alde, ez nago erretiro adina zabaltzearen, luzatzearen alde. Baina ni gauza baten alde nago, eta gainera errepikatu egiten dut leku guztietan. Nik uste dut esploratu egin behar direla politika jakin batzuk, eta haiei esker mugatzeko noiz lan egin dezakegun, noiz hartu dezakegun erretiroa, eta noiz jaso dezakegun gure prestakuntza eta gure hezkuntza. Hau da, gauza inflexibleak ematen dute, baina ematen du beti ari garela bizi garapena bultzatzen herritarrengan, baina 19. mendeko eredu batek jarraikiz. Hau da, guk behar dugu ikuspegi jakin bat, etorkizun bat non adina ez den xede bat berez. Eta gure jaiotzeko moduak ere ez dut zertan mugatu gure azken adina. Eta ikuspegi hori, hau da, bizi garapen baten ikuspegi hori oso zaila da aldatzen. Oso zaila da aldatzen ze eskatzen du hainbat sektorek elkarren artean kolaboratzea, batzuek besteekin. Eta nik bai, txalotu egiten dut, benetan txalotu egiten dut enplegu on bat izateko eskubidea, noski. Baina zalantzan jartzen dut ze puntutaraino estipulatu beharko genituzkeen hainbat irizpide. Oda, nork du eskubide hori. Eta eskuragarri egongo diren zerbitzuak zeintzuk izango dira. Eta baita ere bakoitzaren lan aukeren ebaluazioa. Zergatik ezin da hori guztia malguagoa izan. Malgu izan barko lukete aldaketak posible egiteko eta aukera berriak eskaintzeko. Horixe da jakin beharko genukena, ikasi behar genukena pandemia honetatik. Hau da, etorkizuna ez dela beti guk imaginatzen dugun bezala. Hau da, gu gai gara askoz ere gauza gehiago egiteko. Guk uste baina askoz ere gauza gehiago egiteko. Ni gonbidatu naute hitz egitera eta gelditzen zaidan 2 minutu terdian ere jarraitu dut hitz egiten. Gonbidatu egin naute honi buruz hitz egitea, hau da, ze ikerketa egin dugun guk. Zer dio ikerketa honek? Daudela hainbat politika eta hainbat praktika, hau da, enpresek erabil ditzaketenak langileek beren lanpostuan jarrai dezaten denbora gehiagoz horrela nahi baldin badute. Politika horiek hala ere bakarrik funtzionatzen dute erretiro sistema, pentsio sistema moldagarria baldin bada eta ez bada zigortzen lanean jarraitu nahi duen langilea. Zigortu egiten baldin bada. It doesn't make any sense. Hau da, jarraitu nahi duen hori zigortu egiten baldin bada naiz eta erretiro adinean egon, politika horiek ez dute zentzurik. Gainera, pentsioa kalkulatu egiten baldin bada, esate baterako azken urteak kontutan hartuz, lan urteak kontutan hartuz, eta horrek saihesten du pertsona asko aldi baterako lan batera pasatzea, eta hori da behar bada nahi dutena langile askok. Langile askok lanean egon zitezken lanaldi partzialean, eta horrela gazteagoak prestatzeko atzeri datozenak, edo behar bada bestela transizioa egiteko jubilazio osora. Hori pizgarritu egin behar dugu, ezin dugu despizgarritu pentsioen sistema politikoaren bitartez, badira beste adibide batzuk. Nik iruditan agertzen diren pertsona horiek ezagutzen ditut, beren historia konta ditzaket, zehatz gainera. Baina batzuetan lan egiteari utzi behar diogu,
gure seme-alabak zaintzeko edo gure zaharrak zaintzeko. Baina gero berba da lanera itzultzeko gogoa izan dezakegu. Zertarako, berriro laneran sartzeko, lan munduratzeko, lan sistema sartzeko. Baina guk ez dugu enplegu sistema bat ondo egokitzen zaiona horri. Eta gainera ez dugu aprobetxatzen, sate baterako, fabrika bat izten baldin bada, beste fabrika bat tekere kontratalitzake fabrika horretako langileak. Izango dira adinekoagoak, baina izan daitezke bere lana ondo ezagutzen duten langileak. Badira, hainbat estrategia eskatzen dutenak, hain malgutasuna, baina funtzionatzen dutenak. Retirement parties. Gizon hau optikaria da. Eta emazteak, erretiro festak antolatzari utzi zion, Laubider hartu zuelako erretiroa, eta gero berriz itzultzen zen lanera. Beraz, emazteak festak antolatzari utzi zion. Nire ustez, ausartu egin behar gara, imaginatzera mundu bat zeinetan lanaz gozatu egingo baitugu eta gero ere erretiroan bizimodu eder bat izango baitugu. Eskerrik asko. Abrimos ahora un turno de... Galderentzako tarte bat irekiko dugu orain, ziurrenik batez ere azkeneko zati hori izango zitzaizuen deigarria, ez da? Adinaren kudeaketari, egokitzeko egin daitezken aldaketak, ez da? 80 urtera arte esan duenean, beldurtu zarete, ez da? 75 urtetik 80 urtera, egongo garela partzialki bintzan lanean. Galderaren bat badago? Nik badut galdera bat, Ruzentzat. Hain zuzen ere, hemen beldurtu egiten gara pentsatuta, derrigorrez lan egin beharko dugula 77, 70 urtera arte, zuk aipatu duzu 80 urtera arte lan egin beharko dugula partzialki, erretiro hartu arte. Baina, hasieran, esan duzu bizitzeko ditugun baldintzek ere mugatu edo erabaki dutela zer nolako erretiro izango dugun, eta nire galdera da. 80 urte bete arte lan egin beharko duten pertsonak agian izango dira pentsio ona ez dutenak, eta baldintza sozioekonomiko okerragoak izan dituztenak, hau da aukeratzeko gai ez diren horiek, ezta? Eta hori arazotsua izango da, osasun egoera okerrenean daudenak direlako 80 urte bete arte lanean aritu beharko direnak, ezta? Bai, arazoa da, zalantzarik gabe. Eta lehenik eta behin, nik berez ez dut sustatzen 80 piko urte bete arte lan egitea, baina ikusten baditugu parte hartze mailak, adibidez, Sahara hegoaldeko Afrikan, bertan, jendea bizitza osoan zer egiten du lan hori ona da, ez hori gauza izugarria da, horrek esan nahi du ez duela bizirateko beste modurik. Baina ikusten baditugu, adibidez lanaren erakundearen taulak, ikusten dugu 70 urtera arte lan egite duten pertsonak. Nik ez dut hori bultzatzen, nik 78 urte ditut. Eta nik badut 5 urterako plan bat, eta nik hor parte hartuko dut institutoaren baitan. Eta niretzat privilegio bat da. Eta privilegioa da nire lana ezagutzarekin lotuta dagoela. Eta ezagutzen oinarritutako enpleguetan lan egiten dugunok lan egiten jarraitzeko gogo handia dugula. Baina guretzat, gure ikerlanetan ikusitakoan, deigarria izan da, adibidez, New Yorken, zenbat pertsona ari diren kualifikazio gabeko lanpostuetan, adibidez, eraikuntzan,
edo eskuekin egiten diren lanetan, ba, benetan jarretu nahi dutenak ere lan egiten. Eta are gehiago ere, 75 urtetik aurrerago, beraien bizitzaren parte delako. Paycheck. In the work, Eta gainera haientzat lanpostu bat ez da soilik urte amaierako edo hilabete amaierako soldata hori, lagunak ere badituzte. Eta gure identitateren parte handi bat lanarekin lotuta dago. Lanean konexioak egiten ditugu, munduan egoteko dugun lekua da, eta pertsona batzuek horrela jarraitu nahi dute. had to work in the global economy. We don't know how to do anything else. Eta ekonomia global batean, ziurrenik horrela izango da, ez da? Eta horregatik erakutsi dizu eta azken gardenki hori, bertan hitz egiten da urte sabatikoak sartzearen behar hori, aisialdirako unea sartzearena, trebakuntza gehiago, prestakuntza gehiago, hori garrantzitsua da ere gero zer egin eduki dezagun, erretiro hartzeko unean. Dena utzi beharrean, ez da? Ruth. Tenemos todavía, bueno, un minuto, tenemos poquito tiempo, pero pues hay pregunta. Bai, badago galdera. Sí, gracias. No, a mí me ha llamado mucho la atención en el... Bai, niri deigarria iruditu zait, jarri diguzun aurkezpen horretan, gure lanbizitzaren etorkizun horretan, baita ere, erretiro uneak jartzen zenituela, 40 urterekin, 50 urterekin, hori ere aurre ikusten zenuen, ezta? Eta ez zeuden gorrian, ezta? Urte sabatikoa jartzen zuen? Bai, jartzen zuen, Baina hori ere aurre ikusi beharko dugu, ez? Gauza da urte sabatikoa, baina zu mendekotasuna duen jende baldin baduzu, tira. Ez dakit, pentsioetan pentsatzen baduzu, agian bai, ahalko duzu, baina arauren bat aldatu beharko litzateke, ez da? Jendeak adibidez urte bat hartu ahal izateko eta kobratzeko, ez da? Bai, hori da proposatzen dudana, bai, aldaketa asko egin beharko lirateke arauetan. Eta politika asko aldatu beharko dira, baina guk ere mundu akademikoan ere egin beharko genuke, adibidez aldaketaren bat ere, ez da? Ez delako gauza bera, dirutza handia egiten duen enpresa baten lan egitea, edo akademian lan egitea, soldata palago batekin, eta urte sabatiko bat hartu ahal izatea, dirutruke apal batekin ere, ez da? Beraz, aukerak egon badaude, eskerrik asko, Finkelstein Andrea, gurekin egotea.